Iritsi dira 2022ko gabonak. Gertukoekin, lagunekin eta senideekin egoteko egunak izaten dira hauek. Preso ieslari eta deportatuen etxeratzean aurrera pauso nabarmenak eman dira azken urtean. Pauso hauei esker gertuago sentitzen ditugu. Hala ere, oraindik badira gurekin ez ditugunak, etxean falta ditugunak. Guztiei berotasuna emateko, urteko azken egunean herriko plaza beteko dugu. Abenduaren 31an, arratsaldeko 6erdietan, denok plazara.